udal aurrekontu ez hitz egin dezagun, azken hilabetetan okuputu xamar ibili zarete udal aurrekontuekin, eta hasteko lehen galdera hauxe litzake. Zeintzuk izango diren 2020ko udal aurrekontuen ezaugarri nagusiak? Bueno, lehenik eta behin igual, datorren urten izango ditugun aurrekontu kopurua 12.300.000 euro pasatxoko aurrekontu bat izango deu, aurreko urtean baino 380.000 euro gehiago ez. Horrek esan nahi du, iaztik hona sarrerek gora egin dutela ez. Hortan bi arrazoi nagusi daude. Alde batetik fondo foralak udaloi bideratzen digun diru kopuruan igoera aurreikuspen badago, gure kasuan 100.000 euro gehiago jasotzea aurreikusten dugu Foru Aldunditik. Eta gero beste aldetik ere, izioaren zerga da obrak, instalakuntzak edo eraikuntzen-gatik ordaindu behar den zerga horretan ere, badago igoera aurreikuspen bat. Eta zergatik, momentu honetan, usurbilen martxan dauden edo martxan abiatzear dauden dimentsio handiko proiektu oso garrantzitsuak ditugulako, ez? Eta bi aipatu nahiko nituzke, bat Matiakoa, datorren urte hasieran hasiko dira obrak gutxi gora bera. Kalexarreko, Zaragoza... deitzen auzune berri hori, ez? Adinekoentzako etxebizitza zaintzadunak deitzen zaien proiektu horretako obrak abiatzear dauden, nik kalkulatzen dut otsaian bueltan edo hasteko moduan izango direla, eta beste alde batetikan zapategi eremuan Michelingo utxik dauden lurzoru hortan gureak eta elkarre enpresek han kokatuko dituzte euren jarduerak, ez? Eta esan behar dut, proiektu horiek ez direla zerutik erortzen, ez direla kasualidadez iristen Usurbila. Hor badago aurreko udal gobernuak egindako lan baten ondorioz lortu zela proiektu horiek Usurbila ekartzea, proiektu horiek Usurbila ekarri dira, eta proiektu horiek Usurbilera ekartzeak beraz esan nahi du udal diru sarreretan igoera bat egotea, eta diru sarrera gehiago izateak esan nahi du bestelako egitasmo edo inbertsioetarako diru gehiago izatea. Eta horregatik, ni uste badela azpimarratzekoa, aurreko udal gobernuak egindako lan eta ahalegin horrek, bere fruitukoak ekarri ditula eta fruitu horiek jasotzen ari gehala aurrekontu hauetan. Hoi sarrerei dagokionez. Eta gastuei dagokionez, lau titular motz emateagatik, gero nahi bazu sakonduko dugu gehiago, esan behar dut, inbertsioetarako ahalegin handi bat egin dugula. Bigarren kapituluan jasotzen dira nolabaite gastu orokorrak edo udalak azpikontratatuta ditune zerbitzuak, eta horre esan behar dut, zerbitzuetatik, bai zinegotziak zein langileek izugarrizko ahalegina egin dutela partidaz partida begiratzen, azken urteetako partida bakoitzaren bilakaera egiten, ahalik eta aurreikuspen errealena egiteko, eta hor doiketa handi bat eginda, eta doiketa horren ondorioz, horrek esan nahi du, beste kapituluetarako diru gehiago izatea. Eta horretik esaten dut, inbertsioetarako ahalegin handi bat egin degula, eta horrek ahalbidetuko digu, bat nagusia, aurrekontu hauetan esango nuke auzoen beharretan arreta handi bat jartzen degula, auzoen beharrei erantzun nahi diegula. Zaurgarritasun edo egoera larrian egon daitezkeen herritarrei laguntzeko diru partida edo inbertsio handiak ere baditugula, emakumeen alduntzean sakontzeko, aniztasuna balio gisa lantzeko, ingurumenarekiko abegikorrak izan daitezkeen politikak sustatzeko, edota baita ere usurbildarrei kalitatezko zerbitzu publiko bat eskaintzeko martxan ditugun, gero sakonduko dut horretan, martxan ditugun lan ildoetan sakontzeko ere ez. Orduan, nik inbertsioen, gastuen atal hortan behintzat,
titular orokorrak utziko nituzke. Bale, bai, inbertsioak aipatu dituzu, bueno, okerrez banago, 1.700.000 euroko diru poltsa izango da datorren artean, inbertsioetarako. Orduan, pixkat orokorretik zehaztasunera joko dugu, eta hor badago, bueno, asmo bat, ez, Pelaione eraikina egokitzea, ez? Nun dago eta zer egin nahi duzu hor? Bueno, Pelaione eraikina dago Kalexarko plazan. Plazaren iskinean dagoen eraikin hori. Eraikin hori da udalaren eraikina da. Orain utxik dagoena, bai, utxik dago eta derribatu egin behar izan da, eraikin horren egoera kaskarra zelako eta segurtasun neurri gisa egin behar izan dugu derribo bat teilatua bota eta barrua hustu, ez. Eta, guk olako eraikin bat izan da, gure buruari egiten genion galdera eta zertarako nahi dugu, ez? Hor, baditugu proiektu diferenteak, eta guk behintzat egiten dugun proposamena da eraikin hori baliatu nahiko genuke han emakumeen etxea sortzeko, ez? Datorren urtean, eta hori aurrekontuetan jasota daukagu partida bat, herriko emakumeekin batera parte hartze prozesu bat zabaldu nahi dugu, parte hartze prozesu bat egin nahi dugu, guztion artean erabakitzeko, Usurbilgo emakumeok zertarako nahi dugun emakumeen etxe bat, zer abilera eman nahi diogun, elkargune bat, izateaz aparte zer bestelako jarduerak burutu daitezkeen hortikan, erabilera horien araberako hirigintza proiektu bat landu nahi dugu, eraberen ere funtzionamenduaz ere hitz egin nahi dugu. Orduan ikusten dugu Pelaioeneak helburu horri erantzuteko toki aproposa izan daitekeela, ez? Eta gainera, uste dugu ere bai, halako zerbitzu bat ere kaskotik atera eta auzoetara eramateak ere baduela bere indarra, kasu honetan Kalexarri bestelako mugimendu bat, bestelako proiekzio bat, bestelako joan etorri batzuk emateari begira, ez? Baina eraberen ikusten dugu Kalexarrek ere badituela bere behar propioak eta ulertzen dugu eraikin horretatik ere asetu daitezkeela Kalexarko auzoak izan ditzazkeen beharrak. Eta beraz, proposatzen dugu erabilera anitzerako espazio bat izatea, bai emakumeen etxea bihurtzeko, baina eraberean ere tokiren bat edo egokitu daiteke auzoak berak erabiltzeko. Eta hori da, inbertsioen atalean, baditugu 200.000 euro jasota, datorren urtean egingo dugu batez ere, oraintxe justu esleitu dugu teilatua egitea, hori orain egingo dute, 2019ko aurrekontuetan jasota zegoen partida baten bidez, eta datorren urtean egingo duguna da 200.000 euro horiekin, fatxada berritu. Barrua 2021an egingo dugu. Zergatik 2021an barrua? Nolabaite parte hartze prozesuak uzten duenari bide eman nahi diogulako, ez? Erabilera horrek sortuko duen hirigintza proiektu hori nahi dugu aintzat hartu 2021an barrua osatzeko. Hori da, 2 urtetan egin nahiko genuke. Bale, lehen Akerra Gaztetxearena aipatu duzu Txokoaldeko auzoan dagoen eraikina hori berritzeko, hor parte hartze prozesu bat edo jarri duzuen martxan auzoko jendearekin. Ezakit gehiago zehaztu daiteke zertan bihurtuko den udal ekipamendu hori edo oraindik zehazteke dagoen zerbait da? Nahiko zehaztuta dago, parte hartze prozesu horretan zehaztu zen, ez? Ikusten zen ekipamendu, auzoari bere osotasunean erantzun behar dion ekipamendu bat izan behar duela, bai gazteei, zein bestelako adintarte bateko herritarrei. Eta denen poztu nau guztiak ere parte hartze prozesuan adin ezberdinetako jende askok parte hartu du, Txokoaldeko dimentsioak ikusita 20-25 lagunek parte hartu dute prozesuan, eta esan bezala oso adin diferentetako jendea, bai gazteak, nolabait gaur egun gaztetxea erabiltzen duten gazteek, zein beste batzuk.
Eta erabilerari dagokionez, adostasuna izan da nagusi, denek ikusten dute behiko solairua nola baite gaur egungo funtziorako ustea, kultur jarduerak egiteko, berrintze kontzertuak izan, gaztetxearen funtzio edo martxa horretan, eta goran gehiago gela balioan hitz batzuk sortzea, bertan lasai egoteko, eskulanak egiteko, edo auzotarrek nahi dutena, ez? Eta oso interesgarria izan da netzako prozesuak, hau azkenean aitzeki bat izan dalako, auzotarren arteko harremanak josteko, kohesio sozial hori lortzeko, auzo izaera horren ez dakit muin hori ere berreskuratzeko, eta auzotarrak elkartzeko, auzoaz hitz egiteko, eta gainera honek ekarriko du, azken saioan hortaz hitz egin zutelako, auzo elkarte bat sortzea, eta auzo elkarte horrek pixka bat urteko programazio bat, programa bat, osatu beharko du, ikusteko zer egin daiteken auzoan, eta horregatik diot, prozesu honek balio izan dula ez soilik eraikinari erabilera bat emateko eta guztion artean erabilera hori adosteko, baizik eta bestelako gauza horiek indartzeko, eta gu behintzat oso pozik gaude emaitzarekin, eta garbi ikuste genuen udalak ere hor konpromiso bat hartu bertzuela, prozesu horri erantzun positibo bat eman bertziola, eta horregatik bideratu ditugu ere 200.000 euro eraikin horretan egin behar diren lanak, berritze lan horiek, hobekuntzak egiteko bai. Azken urteetan ere kiroldegia gutxinaka berritzen joan da, atal ezberdinak berritu dira, ekipamendu berriekin osatzen joan da, eta datorren urteko aurrekontuetan ere badezue partide bat kiroldegiarako, zertan gastatuko da inbertsio zati hori kiroldegiari dagokionez? Bai, egia da esan duzu bezala, azken urteetan inbertsio handiak egin dira kiroldegian, kalitatezko zerbitzu bat eskaintzeko usurbildarrei, eta inklusioaren norabide horretan irisgarritasuna bermatzeko, guretzako oinarrizko printzipio bat dena gure udal jardunean, eta hori, iaz berritu zen igerileku txikia, honditzeaz gainera irisgarri bihurtu zen, momentu honetan ere kanpoko futbol zelaiaren zorua aldatzen ari da, aprobetxamendu handiagoa emateko espazio horri, eta datorren urtean jarraituko dugu kiroldegian inbertsioak egiten, eta nagusiki eskubaloi zelaiko gradak berrituko dira. Grada horiek zaharrak daude, kiroldegia iriki zenetik 20 urtetik gora, osango nuke, ez dira berritu, eta egoera kaskarrean daude, segurtasuna bera ere kolokan dago, eta beraz herritarren segurtasuna kolokan dagoen momentutik beharrezko ikusi dugu grada horiek berritzea. Eta daude okerrez banago 80.000 euro, 100.000 euro bideratuko ditugu, grada berria jartzera, eta horrekin ere eskubaloi zelaian espazioa ere irabaziko da. Aurreikuspenetan ere ikusi dugu erroizpeko sistema propioa hobetzeko asmoa, duela 2 urte izango zen, zalaparta dezente sortu zen horrekin, Euskal Herriko hedabide guztiak usuilei begira egon ziren, zalapartatxoak izan ziren, pixkat hortik dator, pentsatzen dut, edo hortik, edo orduko gabeziak edo konpontzera, zertara datorre inbertsio, zer lortu nahi da inbertsio horrekin? Inbertsio potolo bada hitz egiten ari gara, 350.000 euroko inbertsio batetaz hitz egiten ari gara. Zuk esan duzun bezala, orduan gertatu zanak behartu du udala gure ur sistemaren errebisio bat egitea, eta sistema horretan hobekuntzak egitea, instalazioak berritzea, eta azken urteetan aurreko udal gobernuak martxan jarritako lan ildo bati edo asmo horretan kokatzen dugu inbertsio hau, Zehazki zer da filtrazio sistema hori? Gaur egun
usurbilen hartzen dugu ura Erroizpetik eta Añarbetik. Erroizpeko ura iristen da Santuenera, San Estebanea txokoaldea Agina, eta Kaxkoan nolabait kale nagusitik bera. Beste herriaren beste zatira nolabait 160 edo Añarbeko ura iristen da. Gure helburua da Erroizpeko uraz hornitzea ahalik eta herriaren zati handiena. Zergaitik? Ulertzen dugulako Erroizpeko ura herri honek duen ondasun eta altxorri importante bat dela, baliabide propio bat dela, eta beraz, baliabide propio hori ahalik eta gehien zukutu edo nahi dugu, eta esan bezala Erroizpeko ura irits dadin Usurbiliko ahalik eta etxe guztietara. Baina horretarako inbertsio hau egin behar da. Momentu honetan, ura hartzen dugu iturburuetatik soilik hartzen ari gara, horre ura hartzen da toki ezberdinetatik, hartu daiteke presatik, nolabait Urgainetik datorren ura presa miltzen da, edo lurrazpiti datorren ura. Momentu honetan lehen esan dudan zati hori hornitzen da iturburuetatik jasotzen den urarekin. Aldiz, presan biltzen den ura baliatu ahal izateko, bere garaian hau gertatu zenean, Osasun Sailak eskatu zion udalari hor filtrazio sistema bat egitea. Alegia, presatikan depositora iritsi aurretik ur hori, presatik atera bezain pronto ur hori filtratu behar dela depositora iristeko. Eta beraz, orain egingo duguna da, inbertsio hori da esan bezala, presak ura baliatu ahal izateko. 2020an egingo da, hori dena, hasita bukatu. Egingo da, inbertsio bat izango da horretarako. Eta gainera, uste dugu epe motzean amortizatuko dugun inbertsio bat izango dela, Añarberi ordaintzari utziko diogun diru kopuru garrantzitsu bat eta hitz egiten ari garelako. Guk presak ura erabilita, esango nuke Usurbiliko etxeen 80% ingurura iritsiko gala Erroizpeko urarekin. Inbertsioekin ari gera, ikusi dugu beste egitasmoen artean, Aginagan eluts bidea ireki nahi dela, herritarren eskaera bat izan da, nola izan da hori? Lehen esan dudan bezala, aurrekontu hauetan auzoen beharrei arreta handia jarri diegu, ez genukelako nahi, Kaxkoa eta auzoen artean nolabait arrakalik edo ezberdintasunik sortu. Egia da, Usurbilgo auzoek badutela errealitate propio bat, nortasun propio bat, behar propioak dituzte, eta horiei erantzun nahi diegu, batez ere, bertako komunitatea landuz, pixkat txokoalden lan egiten ari garen filosofia horretan, bertako komunitatea landuz, bertako komunitatearekin, eta nagusiki helburu zehatz batekin, auzoetako bizi-kalitatea hobetzea, eta mugikortasun jasangarria edota zerbitzu publikoen eskuragarritasuna bermatzeko. Eta auzo bakoitzak ditu bere beharrak eta Aginak ere baditu bere behar espezifikoak. Hain zuzen ere behar horiei erantzuteko aurreko udal gobernuak abiatu zuen prozesu oso interesgarri bat Aginarrekin batera, Aginako Kaxkorako ordenazio berri bat osatzari begira. Prozesu horren helburua izan da, Agina edo behintzat Kaxkoa bizigarri bat lortzea eta Kaxkoari aire berri bat ematea. Eta horrek, esan bezala helburu hori lortzeko eta hor auzotarrekin batea, herritarrekin batera detektatu ziren gabeziei erantzunez elkarrekin osatu dugu plan berezi bat, nun momentu honetan gainera, plan horrek eragiten dien jabeekin elkarrizketetan gaude, plan horren tramitazioari ekiteko adostasunetik. Eta esan behar du lan hori egiten ari gea eta emaitzarekin pozi nago. Eta zere lanketa horretan Aginak dituen arazo asko, baditu gabezi edo arazo batzu, baino bat bada Aginako eremu ezberdinen arteko konexioak. Eta batez ere
konexio horiek mugikortasun jasangarri baten bidez egitea, ez. Eta bat da, elutxko etxe bizitzak eta kaskoa lotzea. Gaur egun, hor biltzen dira, edo hor bizi dira aginako umeen 80%, eta elutxetik kaskora juteko, alegia, kasu honetan eskola txikira juteko, karretera nazionalea jetxi behar dute, eta goraio, bat horrek autonomiarik ez die ematen, kotxeakan izan da, segurtasuna dela eta toki arriskutsu bat delako. Ez da beraz, bada eskaera, aspaldiko eskaera bat, bizigune hauek, elutx eta lotzea, eta beraz, elutxeko bidea da, oinez bide bat egitea bi eremu horiek lotzeko. Errepidearen paraleloan. Paraleloan, bai. Eta sagarrotegiaren azpikaldetik jungo litzateke. Eta hortan nahi proiektu hori lantzen. Eta auzoei begira, esan behar dut ere beste proiektu garrantzitsu bat dela datorren aurrekontuei begira, eta hori zen EAJak egindako proposamenen bat, etxealdia auzoari begirako ordenazio berri bat osatzeko proiektu bat ere landu nahi dugu. Etxealdiak uste dugu baditula hutsune eta arazo, batez ere irisgarritasunari begira. Azken urteetan gauza gutxi egin dira auzo horretan edo eremu horretan, eta badaukagu kezka. Eta beraz, datorren urtean ere diru partida garrantzitsu bat bideratuko dugu auzotarrekin batera prozesu bat lantzeko edo saio batzuk bideratzeko etxealdiari begirako planteamendu berri bat osatzeko, ez? Eta planteamendu berri hori gainera orain udala plan orokor berria idazten ari da, eta gure konpromisoa da plan orokor horretan txertatzea hurrengo urteetan gauzatu ahal izateko.